Aizuenen. Ez bai, hemen ondo hartzen zuet bio eta gero gertuatzen joan honi zumekin. Pantailan ageri diren hiru gazte hauek Idiazabalgoak dira. Eta non dago Idiazabal galdetu dezake esaterako Suizako batek. Idiazabal Euskal Herrian dago, Pirinio mendien eta Kantauri itsasoaren arteko Europako lur zatian. Gazte sasoiko hauek duela 10 bat urte osatzen hasi zen herrikirol talde baten partaide ziren, eta egiten zuten guztia etxeko bideokamararekin grabatzen zuten. Orain, irudi hauek dokumental honen hasiera dira. Baina hotz gutxikin gauke bideo, guzta garrasin bat hotz gutxikin gauke bideo. Talde hori sortzen, buru izan zen Mikel Garmendia, gura izan zen, Idiazabalen herrikirol taldea berriz ere, hamarkada askoen ondoren, bierpiztu zona, ezta. Hori onta, hartu berdi, hola, onta, beste direzioan, hola, zuerdik, ezpala, hola, hartu, direzio hortan. Hemen herrikiroletan inor gutxi grita genden. Guk ez genekin trontzara biltzen, ez genekin lastoa altxatzen, ez genekin arrie altxatzen, inor, bordun beak, pixka bat, hain herrikirol zale izan da, pixka bazekin nundinoan muitu bertzun. Herriko garaje batean, herrikirol taldea osatzen eta gorpuzten joan zen pixkanaka. Aizkorek eta trontzek, egurrak mozteaz gain, personen arteko loturak eragin zituzten. Eta garajean entrenatutakoa erakusteko, urtero jaialdi bat egiten zuten herriko pilotalekuan. Baina egin dezagun apur bat atzera. Urte batzu lehenago, anekdotikoa zirudien arren, gerora erabakigarria izango zen zerbait gertatu zen. Mikel eta Lourdes bikoteak opor bidai bat egingo zuen Eskoziara. Mikel Garmendia ura Andrekin ezkon bideian ari izan zituen urtuen urtek. Eta egun baten, alaxe, kasualidadez, ikusi gendun bezperan, herrikirol saioa zeola Portri herria. Eskai islan, jungo algia. Eta arek esaten ziuan, nola ikusi zizkien Borja Urtitzaiek eta bata beste, eta herrikirol zereala. Eta orduan, uztarketa bat sortze komun izango inekela herrikirolak aitzaki hartuta, ezta? Alex Salmond, Scottish National Party, SNP, 14,650. Jakin gendun, 2007 urtean hauteskunde batzuk izan ziela Eskozin, eta urte askon laboristak egon ondoren, lehendiziko aldiz SNP-ko Eskoziko abertzalek irabazi zutela hauteskundek. Eta bere programan eman zon puntutako bat Eskoziarrei beren etorkizunetaz erabakitzeko galdeketa bat inbertzuela jarri zuen data, referendum data, 2010 urtea. Guk hemendik hori ikusten gendun desiertu zabal baten oasi bezala. Denon artean erabaki gendun zergatik ez genion zentzu bat ematen bidai horri, eta Eskozin momentu hortan erabakitzeko eskubidea mai gainen zutena, hori gure ganatzea eta demostratzea gai ginela sensibilia ezberdinetako jendea batein olako oinarrizko eskubide baten, ezta? Baina gure historiari begiratuta, lur hauetan bategiteak ez dira errezak izaten. Oinarrizko eskubide hori, gatazka historiko luze baten lokatzetan harrapatuta dago aspaldi. Alkarrekin bizitzeko sortuak izan diran leku oroigarri hauetan. Administratiboki bi estatutan banatuta dagoen herri batekoak gara. This board has always been more of a theory than a fact. A theory of the French and Spanish governments whose vigilant customs officers patrol it. No, the people who live here are neither French nor Spanish. They're Basques. Historiako lehenengo bombardaketa zibil indiskriminatua jasan genuen.
Eta bombardaketa horrek, 40 urte luzeko diktadura militarrari bide eman zion Euskal Herriaren hegoaldean. Hamarkada batzutako zapalkuntza politiko eta kulturala jasan dugu. Testuinguru horretan sortu zen herritarrez osatutako borroka armatuaren mugimendua. Belaunaldiz belaunaldi gaur egun arte hedatuko zena. La lucha armada forma parte de la vida cotidiana. Buena o mala, siempre ha tenido eco en el País Vasco. Eta hori gutxi balitz, bertako biztanleriaren baitan, abertzaletasuna ere bi bando handitan banatuta dago. Historian zehar, behin eta berriz etxaituta egon direnak. Bata, abertzaletasun instituzionala eta demokrata kristaua. Bestea, abertzaletasunari langile eta askapen borroka gehitu ziona. Indarkeria giro batek bildu izan du egoera. Gizarte zauritua eta banandua da gurea. Testuinguru horretan kokatzen da nazioen munduaren hastapena. Famili baten bilatu dizkeke sensibilia ezberdinetako jendea, baina elkarrekin zerek. Lantokitan sensibilia ezberdinetako jendea ikusi dezakek, elkarrekin zerek, proiektu baten lanen. Kuarriatan elkarrekin zerek, eta bikoteke sensibilia ezberdinetako osauta zerek Euskal Herrian. Baino, ezin genduan eskubide, oinarrizko eskubide bat, erabakitze eskubidea dan bezala ingurun batein. Eta hori baino okerrago, bizkarre mandak gendeala, edo muturtuta bizikin usteala. Angel, Euskal Herriko giro gatazkatsuaren anabasaren erdian, blokeo hura gainditzeko oinarrizkoenetik hasiko zen. Aurkako bandokoak izan arren, bere gandik hurbil zegoen herriko lagun batekin egingo zuen lehen kontaktoa. 2 urte honitzen, aurreko legegintzaldin, zinegotzi bezala Idiazabal herrin. Herrin sortu zen plataforma baten, Indazabal herri plataforman. Eta orduan tokatu zen baita ere, Asier Oiarbide PNV-ko zinegotzia. Gu laune gaituk, beste gauza guztien gainetik, behin beha etorri zian, Santiani, hola eta hola, idea honekin gebiltzeak, etxeki azer, zati ez diau zerbait egiten elkarrekin, indeik euneaino, etxeki azer. Nik sensazio bali mauko ez ziazula kutxilloa bizkarren sartuko. Eta zu bali mauko zu sensazioa berdine, nik ez dizutela bizkarra ezer egingo. Hori da, beharrezko oinarri bat, konfiantzazko edozein ekimen, edozein proiektu aurrea ateatzeko, ez da? Beti esaten deuna elkarrizketea, eta elkarrizketea dano pregonatzen dugu, pregona guai, baina jo praktikan jarrin bardek, ez? Zatit dano gerek balore hori alde eta zean alde, baina gero praktikan jartze aldeu. Ze gauza eta ze ridikulua ez da, Idiazabalgo bi herritar ezagun udaletxen elkarrekin darenak, nahiz da bi alderdi ezberdinetako izan, ez ginen gai Idiazabalgo edozein tabernatan, o Idiazabalgo kalen elkarrekin egoten. Egiedek, obik zeibiliko itxuk elkarrekin egiten, bakik, hemen nola etiketea jarrita garen, beste ridikulu bat, izugarri, baina holaik. Beha zeina guten ginen, kontu eta zitzaileko. Eta ordu juten zezkion, gai eta zitzaien, ez da? Bintzat autodeterminazio eskubideen alde, aldarrikapen bat inbar diau. Horrekin dano de akordo horrek. Ez horri gehiago konotazio gehiago jarriko ez zikian nolakoa bat, baina autodeterminazio eskubideen alde. Danok abertzale gaituk. Ez alde una berri hau bere burun jabe izatea. Ez alde unai, nahi deu. Sin tapujos, nahi diau, ez? Zekati ez gea kapaz, hoixe bea esateko. Handi gurrengo eskilara mailan, ja gazteitu kolore, gazteitu matize, gazteitu zea desbiatzen. Horreaino de akordo berek, ez? Autodeterminazioaren aldeko aldarrikapenura, urteroko herri kirol jaialdian aurkeztea bururatu zitzaien. Horretan buru belarri ari ziren, Angel, Mikel eta herri oso bat. Herri ekimenan aurkezpena herrin inbergenduan, frontoien. Mikel uan buru belarri egunero, alguazileuan, eta egunero aukera zeukean kotxekin bata beste ibiltzeko, eta neoneke bai, eta egunero egin oztean, Mikel una ez, gaiatu gaitu kafea hartuko jau, eta beti kontu honeken, ez, hau osatzen. Mikel uan, gizon kirolari eguan, herri kirolari, Aizkorriko maratoia egiten zean,
kiston kirolari eguan. Eta urtarrien 18 hola, usteat, ostiral batuan, aizkorria junuan, mendia, atxalden, eta bueltakon aizkora hartu zian, eta otzaurte baino lehen, hango leku batean junuara aizkoran aitzeguala, aizkoran hasi guan da, morra gainen torriztikoan da hil linduan. Eta herrik kisto golpe izan nuan. Nik usteate, guela pixkate, segitzen genduana ez, o admiratzen genduana ez. Mikel Luan pixkate aglutinatzen ziana, aglutinatzeko gai juana jende ezberdin, Halabeharrez, jaialdia istripuz hildako lagunak omentzeko ekitaldi bihurtuko zen. Ekimenan aurkezpena, 2 pertsonak egin zuten Idiazabalen. 2 sensibilitate haundinak ordezkatu zezaketen 2 pertsona. Ezagun eta errespetatu. 2 pertsona horik Idiazabalen frontoian autoteunaz oinarri hartuta aurkezpena egin zuenen, Idiazabalen eskema guztik hausi ziren. Eta ze gauza ez, horrek hausi zituen eskema eta horrek iriki zituen atek. Zatio, jendea zaizeon horrelako argazki baten atzetik pausok emateko. Egiedek, konfiantzako, launtasun igual, batetik abituta, entziala, pauso bat pintzete, azaltze bat, ontan de akordo horrek, zati ez du egin beharrez. Gauza, simplea, xumea, igual. Eta gero, jartzen handia eukidona. Gertatutako ezbehar guztien gainetik, ez zuten Eskoziarako bidaiaren asmoa bertan bera utzi nahi izan. Eta bidaiako kontu dena lotzera, 3 lagun bidali zituzten Edimburgora. Una compañera de Bruselas, la única cosa que me dijo es que me enviaba a 3 mandatarios vascos a comentarme un tema sobre un tipo de actividad cultural deportiva que se quería llevar a cabo en Escocia. 3 mandatariek argi eta garbi zuten jarraitu beharreko ibilbide horria. Oain hori indiau? Oain uste urrengo pagina gerekela, urrengo paginara batzekela ia. Beno, gutxi gora bera. Nola edo hala, aurkitu zuten lotarako aterpea. Maletan dokumentu garrantzitsuak zeramatzaten. Gaztaia, hemen bai. Gaztaia. Nantza merkantzi hemen, etio. Ya tienen fuerza estos, Pues nosotros ya verás, se va a recargar. ¡Y Eva! Nos encontramos en un local de Edimburgo y me sorprendió porque me dijeron oye, somos 80 que venimos de aquí 3 semanas, o sea, a ver si nos puedes ayudar. Y yo le dije, creo que conocéis poco la manera celta o anglosajona de hacer las cosas, donde se necesita una planificación de como mínimo 2 meses y medio. ¿Has conocido a muchos mandatarios que lleguen con una maleta llena de quesos? No, la verdad es que eso fue una sorpresa, fue una estrategia innovadora. Gure planteamenta gustatu zaion, baina garbi jarri zen gauz bat. Han guk edozein gauza egiteko, babes bat behar gendula. Babes politiko batekin joan behar gendula utza. Me comentaron que también había interés de contactar con políticos, preguntarles sobre el proceso que se está viviendo en Escocia. Eta gure erantzuna izan zen, guk ez gendula nahi, alderdi politikon babesa edo berenkazioa ez gendula izan nahi. Angel, jarri. Ekimen honek arrakasta izango du. Profezia bat, eta parranda txopare bat botata, eta gaztapilo bat utzita, 3 mandatariek herrikideei Eskoziara abiatzeko deia egin zieten. Eta horrela, 80 galiarrek
Idiazabaldarrek Eskoziara lehenengo inkurtsioa egin zuten. Eskoziak euskaldunon arreta hundirik bere ganatzen ez zuen garai hartan. Me acuerdo que los tres delegados vascos en un lado de la mesa, los tres representantes del Ayuntamiento de Edimburgo en otra, yo en medio haciendo un poco de traductor, y desde la izquierda me venían la idea de, bueno, pero ¿qué pasa con los ascolaris? ¿Qué pasa? Las hachas no habrá ningún problema, ¿no? Y los del Ayuntamiento de Edimburgo diciendo, ¿cómo? ¿Que hay hachas en una vía pública? Eso va en contra de todas las regulaciones que tenemos en Edimburgo. Y entonces la parte vasca me dijo, ¿cómo? ¿Ni los niños van a poder cortar árboles? Y ahí es cuando yo decidí no traducir esa parte, porque entonces ya yo creo que los del Ayuntamiento de Edimburgo, bueno, nos echaban. Asko akoratu zinean Mikelekin. Bai, oso berria izan. Oso berria izan, da gaina Eskozira, ez da? Eta Eskozira, bere ilusiokin, bere nahiekin. Gure benetako asmoa lantzen eraitu ginen. Eta ginen Eskoziko parlamentun, eta egin uzten elkarrizketak parlamentari ezberdinekin, sensialia ezberdinetako parlamentarekin. Eta guk Eskoziko parlamentario konservadore batik galetu genion zer irudituko litzaizuke garai hartan Erresuma Batuko Gordon Brown lehen ministrok ez balizueke Eskoziarrei zuen etorkizunera agetzen utziko. Eta bere erantzuna izan zen. Hori guk ez genduko onartuko. Eskoziarrak erabakitzeko eskubidea daukagu. Eta horregatik guk ezezkon alde lan egingo dugu. Hori da gure ustez hobena. If unionists choose to try and deny people that right, all they will do is increase the demand for that right. Euskaldunek utopitzat izan dugu erabakitzeko eskubidea autodeterminazioa. Bai, haitu izan dugu, ezta, gertatu izan diela 11.000 kilometrota Quebec izeneko leku baten behinez 2 aldiz erreferendunekin zituztela beraien etorkizuna erabakitzeko. Gero ere jakin gendun Gurrenlandian gertatu zela, baino han gertatutako sortutako olatuoik inertziorik guregan ez zuten inongo eraginik izan. Baina 2010 urten ikusten gendun ez zala 11.000 kilometrota gertatuko. Etxen gertatuko zala, Europa zaharren gertatuko zala, gu bezalako nazio zahar batek, Europa zaharren bere etorkizunez erabakitzeko gai izango zala eta pauso hori emango zala. Eta gure reflexioa zen, 2010 urten aprobetxatu behar dugu, lehenago bai Quebecen, o bai Groenlandian, o bai beste adibidetan aprobetxatu ez duen olatu hori, inertzi hori aprobetxatu behar gendula. Eta hortako gizartea sensibilizatu behar gendun, hori zen gure lana. Bihar berriz etxera, goaz geure kasa, aztea ez zaigu izango erraza. Aztea ez zaigu izango erraza. Handik urtebetera nazioen munduak bere eredua ezagutzera emateko dokumental bat egitea pentsatu zuen. Horrela ezagutu nituen nik, hitz egiten ari zaizuen honek. Idiazabalgo Angel delako bat etorri zanean lehenengo aldiz Zumaiara egia esan da, egia aitortu behar badet, pereza ikaragarria emate zidan, abentura hontan hasteak, ezta? Zurekin jone behin baino goiotan izan itzen, zean Zumaian. Lehenengo zitatik, etengabe sinistarazi nahi zidan, Euskal Herrira olatu handi bat zetorrela, aldaketa aro bat zetorrela, giro politiko aldatzera zijoala, egoera horri aurre hartu behar geniola. Eta azkenen emantzon bere emaitza, ez da? Buruan zuten dokumentalarekin lagunduko niela agindu, eta Eskoziara egin asmo zuten bidaia grabatzetik hasiko ginela esan nien. Baina egia esan, orduan ez nekien dokumentala nola egin, zer kontatu. Hipotetikoki Eskoziak eduki dezaken papera, baina esan ze fortzatu, ez da, Eskozia lotu behar dut Euskal Herriarekin, ez dagoenean berezko loturarik, Garbi esan da nik Eskoziari buruz 4 topiko baino ez nekizkien. Bat, whisky ederra egiten dutela. 2,
Sean Connery eskoziarra eta independentista dela. 3, Braveheart ikusi nuela. Eta 4, golfa handiz etorrela. Beraz, nunbaitetik hasi behar eta oroitzen dut egin nuen lehen gauza, euskarazko Wikipedian Eskozia bilatzea izan zela. Eta bidaian abiatu aurretik berriz, Lonely Planet Scottish Guide erosi nuen. Han junginan, espedizio handi hartan, 70 lagun, abioia hartu eta ezagizen bat eskala eginaz. Aurreko bisitaldian landutako harremanei esker, nazioen mundukoak Eskoziako iparraldean egiten diren herrikirol topaketetara gonbidatu zituzten. Alegia, Highland Gamesetara. Eta han ginen gu ere dokumentalarekin hasteko prest. Talde profesional bat. Baietz, profesionala. Bimotikok ere atera zienen, ikurrin hartuta. Jende guzti harrera hue eintzi gutenen da bimotikok azaldu zienen. Bueno, ire dituk. Osea, ire dituk eta... Nik uste beha ere arro daula, ez? Herri batek beha tarteko dala, noaino aiau gean, eta bandio noaino aiauko gean. Eta beti gure ondo nengo da. Antzeuden 10 estatuko ordezkarik, eta gonbidatu berezi bezala euskaldunek, ez da? Oso berezi izan zen. Ara joan aurretik, nazio mundukoek esan ziguten, ura oso ekitaldi garrantzitsua izango zela, ikusmin handia zegoela, milaka eta milaka lagun elkartuko zirela egunero, Eskoziako kirol topaketarik handienetakoa zela, han aurkitutakoa ordea, etzen hainbesterainokoa. Baina arrakasta ez da soilik zenbakitan eta zifretan neurtzen, eta bidaia honek berea eman zuen. Eskoziarren eta euskaldunen arteko harremana estutzeko balio izan zuen. Batzuk bai estutu ere. Eta batzutan intimitateraino. Aman komunean ditugun ezaugarriak ezagutu genituen. Zibilizazio egoskorrak gara. Ederki pasa genuen, eta Idia Zabaldarrak eta gu elkar ezagutzeko ere balio izan zigun. Haulenago lanian diagu ikusi. Iri ondo ez ikusi? Baitza bezelaxe erortzen dekasi, baina metro terditik eroriko aizi. Eroriko aizi. Gauza guztietan jartzen duten grina eta sinismena gertutik ezagutu ahal izan genuen.
Bidaia hura bukatzerako, lagun kuadrilla bat ginenia. Ez, golpetik ez, Bueno, gora guta, gutarra. Ahora. Scotland. Venga. Thank you very much. Mila biztanleko herri batek nola 2 urtetan Eskoziko 2 bidai egin zion, nola termino hau bere eremun gizarteratzen nola izan, guk kapaz izan bali magia hori egiteko, zer egin dezake 77.000 lagun bizitien eskualde batek. Esan eta egin. Nazioen mundua herri mugimenduak Idiazabalgo mendi mugak gainditu zituen. Elur bola handitzen zijoan. Handik zabalkunde lana handia zegen da. Baliabide behar dituk eta baliabide gutxirekin gilea dituk eta bueno. Baina hala ere nik esan nikek Goierrin egindan saio txau. Ezken 6 hilabeteotan. Beste eskualdetara zabaldu ezkero, Gipuzkoan eta baita Euskal Herrian ere, ekar lezakela movimendu desentea. Zerekin lotzen da Idiazabal eta bere eskualdea? Zerk ematen dio izen bat munduan? Zerutik hartutako eskualdeko irudiak behar genituen, baina ez genuen helikoptero bat alokatzeko dirurik. Marron lagunaren gana jo genuen. Ateatzeko behar di beste bat, baina jutaiz aurren, beste atzen eta aurren jutaiz. Parapentetik ikusita, Goierriko eskualdea menditsua da erabat. Paramount Picturesen antza duen mendi hau txindoki da. Gailur simbolikoa bertako biztanleentzat. Tertziopelozkoak diruditen zelai hauetan, milaka urte dira ardiak libre dabiltzala. Ez dakigu noiztik. Ez, lasai, ez ginen erori. Eta bizitzaren zikloa behin eta berriz berritu da landa hauetan. Euskiak urtzen du goian, gailurretako elurra, uarkadak jauzten ibarrera, geldi gaitza denodara. Aro eta garai guztien gainetik, bizitzak aurrera egiten duelako. Gure baitan datza eguzkia, iluna eta izotza urratu. Bizimodu baten oinarriak dira, lur bati lotuak, herri bati. Milaka urte dituzten bideak, transumantzia. Iotza bezain bero zabalik, besoak eta eskuak, gorririk ikut ezagun egia, argiz beterik burua. Behin eta berriz errepikatzen diren pausoak. Existentzia baten aztarnak. Eta txindokiren magalean, azken milaka urte hauetan, jendeak ohitura bat du. Gazta jatea. Jan eta jan. Eta lur hauetan bizi den gaztaren eromenaren adierazpen gorena, ordizin urtero egiten den Idiazabalgo gaztaren enkantea edo subasta da. Han izan ginen. Eta gazta usaindu, gazta aztertu, gazta zatitu, gazta probatu, eta berriz aztertu, eta pasa, eta hartu, eta jan,
eta gure gazta zeruetan zerana, eta gaztakaren artean gatazka, eta espektazioa, eta gu, eta eromena. Gatazkaren testuinguruan ezohiko mugimenduak ikus zitezkeen. Mundu mailako hainbat eragile ezagunek Euskal Gatazkaren konponbidea ardatz hartuta adierazpen bat egin zuten Bruselan. Euskal Herrian berriz, Gernikako akordioa plazaratu zen. Gatazkaren konponbiderako akordio zabala, hainbat talde politikok eta gizarte eragilek sinatua. Baina nazioen munduak mugimendu horien aurretik hasitako bere bidean jarraitzen zuen. Erronka berri bat jarri zioten beren buruari. Eskoziarekin harremanak areagotzea. Eskoziaren eredua Euskal Herriratzea. Naiz eta... Olatun goiko maila etzun hartuko azkenen urte hortan, baina tsunami hasitazioan ia, eta hasitazioan Eskozin, eta Euskal Herrine bai. Ordizin, Euskal Herria eta Eskoziaren arteko topaketa handi bat egitea zen hurrengo pausoa. Aurreko astean, tentsioa nabari zitzaien. Topaketa hura bultzatzeko Euskal Herri mailako politikari, eragile sozial eta kulturalekin argazki handi bat atera nahi zuten. Argazki bateratzailea eta berritzailea. Hazen jende etorrikoan, Exactamente etzeki hau. Zati, etorri zeki 50 o 80. Zati, azkenen jende ezberdinen artean haitu gaituk, kirolarik adibidez esaiteko gai dituk, kulturgintzako kulturgile batzu dituk, gu politikoketan kontrolota zeuzki hau, baina hortik aurreako etzik hau, exactamente zenba etorko ditu behar. Nio jende asko izatea espero dio. Igia moztuta propio, Ekot bagata, Galgo izen, Andrak esan ziak jakita, favorez, hio egin zaizune, hau moztuzu egia eta... Gaurko izi emertan moztu alde. Bai. Zanetan jankia izan. Atzo ordu bitar gartu egin iztean, itzaurrea osatzen, eta gaur zazpiterritan, eta Andrak lehen izan hausen zen, hio egin zaizun nintzen. Bikotxetan, guk bentze trastekin kotxe baten. Jende askokin egon barra daukek, denak ikutxu barra dauzkek, telefonotik egotea batzukin balio dik, baina besatzukin personalmente egotea komenideko personalmente onda lortzen dituke zeak, etortzea. Nervioso alago, Angel. Ez, nervioso goneok aste honetan egi esan. Guk eintzeki hauna indi hau, eta oain, abertze ze sortzen den, ze lortu den. Gaur ikusko dugu irudik hauta zer indi hau. Alkondara hau askotan jartzalde. Ez, lehen dizeko aldek hartzen diatela. Uda ondara hasi genduan da, azkenen merkeoa luntxe nahi gendu atatzea, eta merkeoa atatzea tio, guk zerbitzeare guk imardi hau. Ekarko di janari baina zerbitzu guk ingo di hau. Isto leku edek, Bai, baina ez, hor bai. Izan behar honen? Somatzen zen giro berri bat, eta segurazki garai berri baten atarin genduela gehienok garekiun, gehienok ikusten genduen, sumatzen genduen, ezta? Orduan gure leloa garbi izan zen, unea iritsi da. Autodeterminazioa gauzatzeko unea iritsi da. Unea iritsi da Eskozin eta Euskal Herrian bai. Nori barri hau? Imarria, arriskatu imarra ditu. Egunon. Barrundan aprestiok, baina arriskatu barra ditu, aguanta barrazokik ordu bete. Zegurtan austartea dek, etziokola guain botatzeko zehaik. Nik aguanta digo nikek, irudie
Eski irudi haudek, eski argitasune, Hasi du. Hostia puta. Baina, ni pentsatzen dira, seitzen dira pentsatzen, etxin gara Egun nahi deuna da azkenen argazkiatea bai, baino batez nahi deuna da elkarrizketak sortzea jenden artean ez da, gai honi buruz alba da, eta ez egualditaz. Ia lortzen duen pixkazirik hau ez. WhatsAppatek zerbitzen nahitzeko edo? Jende etorriko da. Bator, bale. Asmoa zer nahiak hartuko atako da argazki, sinaketa eta gero izango da. Bai. Junginan konturatzen, hau etzela herri bateko talde baten historiatxo arrunt bat. Konturatu ginen ari zirela espiritu bat eta idea bat eta estilo bat zabaltzen. Idiazabal mugetatik kanpora ateratzen zena, Goierri bera gainditzen zuena eta Euskal Herri osora edatzera zijoana Ordiziko jai handi horrekin. Irakurriko da Igartzako manifestue eta ondoren argazki bat ateako da Nazio Mundua Gurrian 16ako antolatu dauken jaialdi hori bultzatzeko deialdi eginez. Carlos, barkatu. Ramon, Carlos, aurren jarriko zate favorez? Jonez, zure aurren jartzen izan. Marogeni, torko zea favorez aurre baita ere? Aurrea torko zea bai. Dani, hau bestalde emango dio. Eta bestalde. Bueno, hasi. Euskal Herria nazio naturala da. Euskal Herriak bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea du. Nik uste lekzio bat Mondo Eskuela dan hori, eta nik hortaz jakin joten hemenetan ilusio nago inaz, ez? Eta horreitin hau den. Ikusten da ambizioekin dabiltzala, ez? Datoz ambizioarekin, datoz arrokariari gabe, baina konbentzituta lur rongarritua, nazi egokia botatzale bada ernaldu iten dela. Euskal Herrien gauza gehienak honenak, hola sortzitu ez, herri txikietan. Gure eskubidea hor dago, zutik. Eta gaia gure eskutan dago. Todo esto va a favor de lo que hace tiempo teníamos que haber hecho. Pero bueno, nunca es tarde. Utopiak noizean ben egiak bihurtzen dira. Argazki politia izan dek, eta horrek ikerarrezko poza batek. Batek esan zion bezala, autodeterminazioa gaia gai garrantzitsu egiedek politikon esku bakarrik usteko. Herritarrak badu zer ez desanik hor, batez ere gure etorkizuna entzegen egialako. Ikustek ikusiko dekela eskubide hori gauzatzen. Nik iruditzen zitek gauza reala izateko aurrena irudikatu egin behar deke. Eta behin irudikatzen dekela, gertu batzen nahi ez. Eta ilusio balen badek, pausok ematen haste ez. Nik dubi gertzaukeat ikusiko jatenek. Baina alkondara ze. Baina joa? Baina alkondara? Baina alkondara urrengo ekitaldirako utziko diat. Ordiziko topaketaren aurreko egunetan, lan asko zegoen egiteko. Voluntario asko ari ziren horretan, baina inorketzekien nola aterako zen. Zenbat jende behar dezute ekonomikoki buelta emateko? Jende asko. Egun osoan zehar, 4.000 laun etorko alie, 5.000 laun etorko alie, nik uste ondo mango gendukela buelta honi. Baina etorri behar du. Etorriko dia. Etorriko aldi. Nik uste bai. Gure asmoa zen,
eskoziarren etorrira horri zuku atatzea, zuku nazional bat atatzea. Ez izatea herri ekimen batek itxentzon gauz bat, baizik eta auzola nazional bat eitea, evento garrantzitsu bat sortzea zen, gure asmoa. Eskoziko parlamentarik zetozten, Eskoziko BBC o BBC Alba telebista zetorren, Highlandsetako zinegotzi zetozten, ardura hondik zien eta hitz oso potolok zien. Bakarren batek arazo izango dik hemen sartzeko... Kristo normali bintzuk ez da? Bakarren bat zeo, baina Little Tom gautxitintziek eta bi metro eta piko ez duen... Bai, sekulako piko. Duda zeukat berri txarrak konzertuekin. Zeba? Amabitan, dek? Gauen, izango dek, hori dek. Horrek emantzea, baina ez ni oso zaleanok berri txarrak. Bajuna, Gure asmoa ez da herritarrak bere aldetik eta hemen uztarketa behar do, herritarrak, alderdi politikok, instituziok denen arteko uztarketa behar do. Hemen azkenen gizartea denon artean osatzen dugu. Your crazy idea. Our crazy idea now is real. Ze beldur gendun, hainbeste lan inda gero ze gertau ziteken, ez? Ze gu proiektu hortan sinisten deunok badakiu, baina eske besten erantzun ez dakiu zein izango dan. Eta amardarritan ue oso triste zeo. Baina maikatan ikusgarri, zoragarri izan zen. Nik hor, hartu nola seitue, neu bakarri dakite, nolakoa izan zen. Nazion mundua herri ekimenaren izenean, ongi etorri, eskerrik asko etortzeagatik. Unea, iritsi da. Hau, abia puntu bezala izan beharko luke, Euskal Herri mailan, onelako mugimendu, zabal, sendo, aunitza eta indartsu bat edatzen joateko. Urte asko gabiltz bakoitza bere aldetik, eta grabeagoa dana, bakoitza besteen kontra. Eta hori gainditu egin behar da, eta ez da erresa. Horrelako gauza egin bizkana gaindituko da, baina beharrezkoa da. Zuk uste dezu zure begilekin ikusiko dezula eskubide hori gauzatuko da eguna. Ez dakit nahi zarra naiz, baina zuk bai. Markel, berri txarrak arte, oze? Ez. Eno gatrabitzen. Ja urduako jendea gama bizka betutat. Bai, ala. Orduan berri honakin gehatuko. Berri honakin gehatuko. Beste bat egon gure. Honi ere dantza eragiten dio enbor luze horrek. Gogoratu, post! Metro, 70 zentimetro, ondo australiara! Gu ezkia hortan jaiok, eta gu ezkia ez dara profesionalak kontuetan eta
Eta ez daukagulako erreztasunik jende askon aurren hitz egiteko. Baina ikusten genuen, unea iritsi zala, oihartzun handigoa izateko, ezta? Saroik minututxo bat eta barrua bat. Perdonak eman barretik guizkia. Eta mugimendu horren izenean, Angel Oiarbidek hartuko du orain hitza. Atxaldeon guztioi, oain arte banan-banan haitu gea gure saiakera horrekin, hau ja plaza hundisegoa da eta ber nola moldatzen gea. Aukera hori aprobetxatuko nahiko nuke, herrikimen hau, errealitate izan zedin, bihotz eta buru, ibil ziren eta istrikuz joan zitzaizkigun Mikel Garmendia eta Loinaz Urrestarazu Idiazabaldarrak. Angel sartu zanen, hitz egiten hasi zanen, ez da hitze, baina unditu nintzen, bera etorri nintzen. Bera etorri nintzen, eta buka orduko, jun beharra izan duen non, arna sartu beharra neukelako. Horregatik diogu, gure helburua ez dela abertzalean arteko indar metaketa bat. Gure helburua hori baina oinarrizkoa da. Gure helburua da, gure herrian oinarri demokratiko bat sortzearena. Olako tabladu baten gainen beha hitz egin geneon, eta bere azpin Arzaiuzti hasi eta Tasiotzi zeitu eta denak bera neotea eta guk gora neotea netzako garrantzitsu da. Ea ibentzez zer pentsa eman beharko liekela. Bildu, batu, elkartu gaitezen, herritarrak ez daitezen, goitik zer etorriko denaren zain egon. Etorkizunari heldu dezaiegun eskuekin. Hurrengo belaunaldiek, etorriko diren belaunaldi berriek, harrotasunez begiratu dezaten 21. mende hasiera honetako Euskal Herritarrok heldutasunez egineko saiakera zintzu hau. Une iritsi da, gora zuek eta eutsi goiai! Intentzio bakarri da batzea eta danok elkarrekin indar bat egin dezakegu, baina bakoitze bere aldetik joten baldin magea ez dago indarrik. Eta hori da nik uste orokorren asmoa, ez? Jende hau ari da lanean oso gauza oinarrizkoa eta simplea eta naturala eskatuz. Nola ez du edukiko pertsona batek eskubidea, mundu hontan zer izan nahi duen erabakitzeko. Zeinek ukatu diezaioke norbaiti eskubidea zer den erabaki ahal izateko. Holakoxe sinplea da. Hori da burruka honen drama guztia. Mikel eta Lourdes idaian ara juntzialako dator geroztik Eskoziakin montatu dan guztia, ezta? Neurri batian. Nik usteat 4 urteotan dena kasualidadez beteta ondala. Baina suerteare bilatu egin beharra. Eta nik iruditzen zaite bidera atera zaizkigula suerte o kasualidade guzti horik, ezta? Gu bila jonda.
Ordiziko topaketaren kartelak eta gainerako testigantzak Lazkaoko Beneditarren fondora eraman genituen. Euskal Herriko historiako beste milaka agiri eta testigantzarekin batera gorde zitzaten. Hau da, Miramarren sinatu zana, originala. Hemen daude zea guztik, sinatzaile guztik. Oso derra, hori ere hemen dago. Bai. Mundu guztian ahoan dagoen eta dala eta gora eta bukatu inbardola eta asira noiz izan zerratik izan zen eta hori. Nik hemen zen etan lehenengo manifestazioa. Berak egin zuen komunikadua. Orain azkenekon zai gaude. Zuk uste dezu, zuk jasoko dezula, bilduko dezula, herri honek bere erabakitze eskubidea gauzatzen duen eguneko dokumentua? Hori ez dakio misterioa da, nahi bai. Eta hemen leku berezian jarriko gaindukelare bai, dokumentu hori. Uste dezu egun hori ezautuko zula? Nik ez. Egun batean, Idiazabalgo mendibide batean gora eraman gintuzten. Ez genekien ondo orduan, nor eta zer aurkitzera gindoa zen. Ondo? Zenbat urte honea etortzen? 30 urte. Astantzan. 14 urte gina zintzen, da hori 84, ba. 30. Eskola nehien, da ardiko zinautan asintzen, kito ne eskolako gogoa. Eta ungo batzuk eta jendea da, haitu nien, bai, ungo beroa, harri azpiti, sineo zai, eta beroak egin biltzen zuela, eta hori haitu nonen, bai, nire asintzen, ordu, da, ala maneja, olesi, nire kasa pizkake ikesi. Tardik zein larretan gustora gultzen dien, bero hogin zeitzen duen, larrea dien da, itzara nahi izaten duen, bestela, hastun di zeituka. Da, bero hondekin da itzalean euki maneja hau, temen bada ere pagari ez ikustu nuen itzalak. Zarra, da, hola xe. Zaula ondan hasi nintzenen, landara txikitki bat zion, makila bate ondoan sartu, gorgarri, eta zion, nik hemen irurogi da bada matzat, irurogi da, eta honek, iru eta bi, iru urte, hola xeuko ditu arbola honek, lizar honek. Zure laguna izango arbola hau? Ne laune hau. Ni zauzena ondonek. Zuhaitz honek Luisen bizitzari kerizpea eman dion 60 urteotan, zenbat gauza ez ote diren gertatu gure herrian pentsatu genuen une batez. Aldatuko altzen dukezu txabola hau eta txoko hau palazio bagatik. Hala, kanpo ondata izan da ibili, eta unea torritan, konforme. Berritze, atzea tranquil. Ne leku zerantxe behitu da, eta naiz pobrego bizi, ne guztua. Hasi ziren betetzen, Angelek eta hainbestetan esan zizkiguten aurreikuspen horiek, ezta? Ordutik, gidoiak bere kasa egingo zuen aurrera. Nazioen munduaren dokumentalari esker, historia zuzeneko batean grabatzen ari ginela sentitzen hasi ginen. Gure herriaren ziklo historiko baten bukaera eta berri baten hasiera izan zitekeena. Ezin genuen aukera hura galdu. Arrion,
Angel Oiarbide, ez munduko kidea. Ondo. Halako ekimena, herrietik eskualde batetik sortu den ekimena, ez? Nolabait betiko eremu politikotik kanpo sortutako ekimen batek balore berezia zeukak, herriaren parte hartza eta aktibazio suposatzen duelako, eta halako gauzak laguntzea gusto sortzen. Euskal Herriko gertakizunen protagonista izaten ari ziren zenbaitengana jotzea erabaki genuen. Eskoziako gaia nahi genien planteatu. Espero duguna da Euskal Herrian irikiko den prozesuak eta ziklo berriak nolabait bi herria jarriko ditula norabide berean, ez eta da erabakitzeko eskubidearen gauzatze bidean jarriko dela gure herria, beraiena Eskozia jarreta dago bezala, eta horrek aukerak emango ezkigula elkarlan eta harreman berrietarako ere. Gogoan dutu haine, adibidezan, Estatu Batuetan, Stanfordeko berrikuntzaren institutuak esaten duna, hauain, dauzkagula, geure munduan 5.000 herri, kultura, hizkuntza. Eta hauetatik bakarrik gehatuko direla, bosteon ez gehiago. Mende honen, bukaerarako. Hori zer da? Bizi eta genozidio kultural bat, geure aurrean dago. 2008 Idiazabaldi sortu zen herrikimen nazio mundukoa eta Eskozien izan ginena. Ikusi dugu naiz eta ekonomia garaia oso tristea eta komplikatua izan, eskoziarrek ez dutela galdu ilusioa herria ere eraikitzeko. 21. mendean bere nortasuna defenditzea, non eta Europar Batasunaren barruan, nik pentsatzen dut eredu oso polita, eta emankorra dela. Wall Street Journalek 2010 urteko azken egunetan Arnaldo Otegiri elkarrizketa bat egin zion. Etzen besterik gabeko bitxikeria bat, horrelako egunkari batek preso daukaten ezker abertzaleko buruzagiari elkarrizketa bat egitea. Tiene mucho poder los mensajes que lanza desde la cárcel, no es lo mismo que lanzarlos desde la calle. Pero creo que lo más importante ha sido que la labor que él estaba desarrollando ha encontrado relevo fuera. Nosotros teníamos muchísimo miedo, o sea, cuando el gobierno ordenó esas detenciones pensábamos que aquel debate se venía abajo. Y bueno, pues han salido 3 personas que han cogido el reto y yo creo que lo han hecho muy bien. Ordurako, ezker abertzalea Irlanda eta Hego Afrikako bake prozesuetan pieza garrantzitsua izan zen Brian Currinekin elkartzen hasia zen. Eta alde bakarreko pausoak ematen hasia ere bai. Our town, Idiazabal. Okay. And it's very famous. Fantastic, yeah. And is it vacuum packed? Because I'm flying. Yes, but no problem. Yeah. You can see that. My wife would be very happy. We have probably the best one in the world. Oh, really? Yes. Nosotros ya conocíamos que Brian Currin estaba haciendo un trabajo. Él expresó que le vendría bien tener aquí un apoyo logístico y también para los contactos y otras cuestiones. Y a partir de ahí empezamos ya a trabajar más intensamente. It's very difficult to have constructive, meaningful negotiations when one party has got huge power and the other party has got very little power. It is that power imbalance that partially informed the need for there to be an international contact group. Ha venido un tal señor Brian Curry, que es un negociador profesional, un mercenario de los procesos, y se ha traído una banda de gente para intentar negociar y para intentar mediar. Ha habido mejores mediadores que Brian trabajando en este conflicto. Ha habido personas Brian es de un nivel máximo, ha habido personas de un nivel estratosférico. Pero mira, a veces son mucho más efectivos y mejores en su trabajo facilitadores que siempre han estado en un segundo plano, que han sido menos conocidos que los que al final se llevan el Premio Nobel de la Paz. Thank you. Muchos de los consejos que dio el propio Brian han sido utilizados y bien utilizados por la izquierda abertzale, y sobre todo esto, unilateralidad incondicional. El gobierno español, en cambio, parece que le ningunea bastante, ¿no? Sí. ¿En realidad es así o...?
Parece. Mira, o sea, él ha recibido presión, o sea, él y otras personas han recibido presiones y distintos intentos de obstaculizar su trabajo. Cuando algo así ocurre es porque están haciendo algo que al gobierno no le gusta. ¿Y por qué no le gusta? Yo creo que el gobierno se siente muy seguro, o se sentía muy seguro con la situación que había hace un año. ETA está muy débil militarmente, detenemos un montón de comandos, prácticamente no cometen atentados, la izquierda abertzale está ilegalizada, nosotros gobernamos en Gasteiz, la situación era cómoda, así vamos ganando. En cambio, pues Brian Currin, también lo que le dice a la izquierda abertzale, si queréis que realmente haya un proceso de paz, tenéis que hacer algo vosotros para que se remueva la situación. O sea, en esta situación no tenéis nada que hacer. Y claro, cuando planteas eso de los pasos unilaterales e incondicionales, es cuando se va provocando esta nueva situación, todo se remueve, van surgiendo oportunidades y esto hace que el suelo que ahora pisa el gobierno es más inestable. Y eso, evidentemente, me imagino que no le gustará. Urte berriarekin, etaren suetenak eta ezkerra abertzalearen jokaldi politiko historikoa etorri zen. Erabateko iraultza eta aldaketa. Ezkerra abertzaleak talde politiko berri bat eratzeko estatutuak aurkeztu behar zituen. Berritasun handia omen zekartzan. Mundu osoko komunikabideak bildu ziren egun hartan. Espektazioa goi-mailakoa zen. Ezkerra abertzalea helburu politikoak eskuratzeko indarkeriaren edota mehatxuaren erabileraren aurka azalduko da. Eta erabilera hori errefusatuko du. Hor barnean kokatzen da etaren indarkeria ere. Helburu estrategikoak luzekoak baditugu, guk independentziara eta sozialismoa dira gure luzeko helburu estrategikoak, baina guk motzera daukagun helburu nagusia gatazka gainditzea da, gatazka politikoa gainditzea da, edo hobeto esan da, gatazka politikoa termino demokratikotara eramatea. ¿Este es un modelo de resolución a la vasca? ¿O está inspirado en algún modelo que se haya aplicado anteriormente? En pocos sitios del mundo ha pasado esto, que sea una de las partes, entre comillas, la que va dando pasos unilaterales. Y aún menos que los pasos, sobre todo, los esté dando la parte política, no la parte militar. Yo creo que eso es lo mejor de todo. Gure grabaketa prozesuarekin gurutzatu dira zenbait gertakizun, herri honen egoera ondo islatzen dutenak eta errealitatearen adierazgarri direnak, ezta? Esaterako, Trebijanoko jaia antolatzen ibili zen koordinatzaile nagusia, Patxi. Akreditazioen kontua. Hilabete batzutara atxilotua izan zen. Eta Eskoziara gurekin dantzari gisa etorri zen mutiko bat ere, Iker Moreno atxilotu zuten. El portavoz de la izquierda abertzale asistía a la detención de su hijo esta madrugada. Biek ere tortura basatiak salatu zituzten. Nahiko argi zegoen prozesuaren alde bakarrekotasuna. Baina historiak eta istorioak aurrera egin zuten. Gure gidoiaren beste hildoa ere etzegoen geldirik. Eskozian SNP talde independentistak hauteskundeak gehiengo osoz irabaziko zituen. Alex Salmond, Scottish National Party, 19,500. Udal hauteskundeen atarian Bildu sortu zen. Ezkerra abertzalea ardatz zuen koalizio soberanista. In both South Africa and Northern Ireland, Sinn Féin and the ANC were legal and were able to participate in the peace process, whereas Batasuna could not. The focus of the work that I do in the Basque Country should be around the legalization of the political organization that represents the Basque people who believe strongly in their independence. Koalizioaren jarraitzaileek eta buruzagiek Madrileko auzitegi konstituzionalaren epaia itxoin behar zuten, legezkoak ote ziren jakiteko.
A nosotros, y así lo decimos, no nos gusta que Bildu esté en las elecciones. Ondo indezulo. Bueno, lauetan esnatu naiz da kabo baino. Bildu indarrez sartuko zen panorama politikoan. Donostiko alderdi bozkatuena izan zen. Legez kanporatzeak ekiditeko, ordurarte goi politikan aritu gabeko jendea aurkeztu zen Bilduren zerrendetan. Nik bizi naura egin, bata betu letan eta beste mehiko bezala toa betxiten dut, ofiziala ez. Botazioak ekarri duen emaitzaren arabera, legezko gehiengo osoa atera duen hautagairik ez izatea, Juan Carlos Izagirre Hortelano izango da, Bildu alderdiaren ordezkaria, alkate, boto gehien bildu duen zerrendako buru delako. Politika hitza kutsauta zegoen herri honetan. Jendek politikataz ies eiken zian, eta eikendik. Ikoan dela 3 urte galdetzeion Idiazabalen bati, ze iruditzen zaizu zuri eraketzu eskubideen ingurun, autoteplazio eskubideen ingurun, ze iritzi egokezu. Eta jendek ies eiken zen hortio. Ez da, nik ez diat enteitzen politika ez da, nik ez diat politika itzein nahi eta esaten zian. Eta gure erantzune baino, ez gaituk politikaz itzeiken nahi, eskubideetaz itzeiken nahi gaituk. Eta ez baino, haudek, termino hori lokatzetan zeban. Eta gure asmoa eta gure saiakera dek eta izan dek, kontzeptu hori, termino hori hartu lokatzetatio, garbitu eta gizarteratzea. Erabakitze eskubidea, problema edo irtenbidea. Well, internationally, there is a recognized right to self-determination. I don't think that the right to self-determination should be seen as a problem. If it's seen as a problem, then you're never going to find a resolution. Evidentemente, sobre el derecho a decidir es sobre lo que gira todo el problema vasco. ¿Tienen los vascos o no derecho a decidir su futuro? A convocar consultas populares. Y mi respuesta es que sí, pero yo creo que es algo sobre lo que va a haber que trabajar mucho, pero creo que va a ser el problema que va a aflorar con fuerza una vez que todo este tema de la violencia se termine. Zapatero zuri esan zizun, ez da? Si vivimos juntos, decidimos juntos, ez da? Bai. Decidimos todos, no solo los vascos. Bai, baina... Eta horrez daukagu ez erregiterik. Claro, es que nik esan hori aplikatzen baduzu vivimos juntos, dijimos juntos. Bai, baina zeuek erabakiko duzue Euskadiren etorkizuna non eta han Madrilen. Eta nik esan nion, horregatik esan nion, pleno berien esan nion, no. Tenemos que poder decidir vivir juntos. Eta horretarako erabakia hemen Euskadin. Erabaki egin behar du. Noiz lortuko da herri honetan normalizazio politiko bat, normalizazio demokratiko bat, erabakitzeko eskubidearen aitortzarekin. ¿Tú crees que vamos a ver el día en que la sociedad vasca pueda decir su futuro? Sin duda sí. Artzain etxolara bueltatu ginen. Aurreko bisitalditik liluratuta geratu baikinen Luisekin. Nola hitz egiten duen ardiekin, bordaaren humiltasuna, badu halako simbolismo berezi bat gizon honen bizitzak. Beto, nola jartzen den, Bai. Danak, nola, berrizin, dana naztia. Lizar baten kerizpeko etxolan, gatazka, ukazio eta ziklo politiko guztien gainetik, milaka urteko existentzia duen lanbide baten azken katebegia da Luis Artzaina. Burutazio bat izan genuen dokumentalerako, eta misio berezi baterako, gazta berezi bat egiteko eskatu genion. Guain, Idiazabalgo gaztan mundu osuan ezautzeu, Bai. Idiazabalo, izen hori jarrita. Lehen etzan hola izango? Izen hori jarrita.
lehen eta horremesteño. Koik, da ni denboran eri bastante gaztean itzela ego. Osea, hemen zu erizalgo matek, horrea Madridien ustez, gaztai konkursu noma jarri. Eta gaztai ikusteko, ilezabalgo matek, hemengo gaztaia kea egin, axala gorritute amentzon. Eta beste ez da, urezala gaztaia polite, dotorea, nik ez da gustoti, biztatio, ilezabalgo gazta. Gauzatzen bezala, ilezabalgo gazta, urezala polite, urezala eta honetan. Horrekin pixkaka, dana inguru gotan da, hartzaiek eta ilezabalgo, eta inguruko harri, izen hortan, eta hola da hola diko. Orduan esan duen, munduan bere gaztagatik ezaguna den herri txiki bateko biztanleak rebindikatzen dute, aldarrikatzen dute, mundua den gazta handi hortan zati bat nahi dutela. Horrela erabaki dugu dokumentalaren izena A Piece of Cheese izatea. Gazta zati bat. Holako simplea da. Ez da asko eskatzea, ez da. Bat, bi, romano bezala, bat, bi. Esan genuen, pentsatu behar dugu, suizo batek ikusi behar duela hau guztia. Nola kontatuko diogu zein den Euskal Herriko problema. Europa zaharreko herri txiki bateko biztanle batzuk ezinezko misio bati ekiten diote. Misión imposible lau, ezta? Hori da kontatu behar duguna. Dokumentalarekin hasi ginenean, bizitzerik inolaz ere esperoko ez genuen egun bat iritsi zen. Nazioarteko bake konferentzia. Nazioen munduak hasitako bidea argitzen lagunduko zuen gertakizun bat gehiago. Ziklo politiko berri baterako atea pasatzera gindoa zen. Kamara eskuetan genuela. Dokumentala zaratago, gure herriagatik sentitzen ginen pozik. Good morning, and I'm delighted to be here with Lakari and the other organisers of the conference taking place next week. I hope it will make a real contribution to a lasting peace here in this country. Europe and the rest of the international community care about what happens here. This is the last armed conflict in Europe, and it's time that it came to an end. Konferentziarako egun baten faltan, berriz ere Kurrinekin, obra handi honen itzaleko zuzendariarekin bildu ginen. Eta gizona gutaz gogoratzen zen. How is your documentary going? It's going good. Yes, and this is a historic moment, and for the documentary is very important. We're still looking forward to coming to your village, your town, and maybe when we come next time, we will be one step further, and then we can... we wish you are coming, and Thank you. We are hoping for that next step Good. forward. La valoración que tiene que hacer el Partido Popular al señor Curren y de su banda es que dejen de molestar, que si se aburren, se busquen un conflicto verdadero donde haya habido guerra entre dos partes, donde haya habido víctimas de los dos lados, pero que el País Vasco no es eso. Anybody who says that there is no conflict in the Basque Country doesn't know the reality of the political situation in the Basque Country. There is a conflict in the Basque Country. This is not just an issue of terrorism. Por tanto, nuestro objetivo es su derrota. Y ese es el objetivo de la inmensa mayoría de los ciudadanos y no pararemos hasta conseguirlo. I have no doubt that when the Popular Party is in power, and I'm sure they will win the next election, when they're in power, their approach
to this issue will be different from what it is when they have been in opposition. I'm now going to go for a run. Oh yeah? If I don't do exercise now, I won't be able to work tonight. And I've got lots of work to do tonight. I love cheese. Yes. So I should say esquericasco. Yes. Thank you. It's cheese from goat or from sheep? From sheep, yeah. Sheep, brovie, brovie. Okay, yeah. I know it. Gonbidatuta gaudela berriz. You're all invited to this all village going to just this have village. dinner with us Not wherever this you time. want. Yeah. But next time, wonderful. we'll have a meal. And a celebration maybe. Yes. Hopefully. It's a celebration much better. Gaur Alkondarekin, Angel. Gaur bai. Zeinek esango likek ez, oen dela 3 urte. Hau, biziko genduarik hain azkar ez? Giro batian hasi zinaten, da oen beste giro batian gaude. Ba bai, gure gurasok eta gure aitonamonak esaten ziguen beti, gu jungo gea mundontatek, zue jungo zate, eta arazo hau hemen gehatuko da ez, eta hau ez da konpontzeik. Eta ematen du, ba hori bestera batek gertatuko da ez. Iaia, esan lehike gu gazta usaia jarri dileula. Asunto honi ze, azkenian gazta gelditu behar da hor. Simbolo bezala ez? Simbolo bezala. Bakearen simbolua. Izatepa ez, indiok zeuke bere pipea, hemen gure gaztaia izango diegu bada ez? Epi, egunon. Sí, normal. Angelek 3 urte atzera Eskozian botatako profezia betetzen ari zela ikusita, bada espada, aieten ere errepikatu zuen. Nazioarteko politikari ilustreak euskal gizartearen eragile nagusiekin bildu ziren. Une simbolikoa ziren, giro berezia somatzen zen. Garaiak aldatzen ari direnaren seinale, Interpoleko zuzendari ohiak gure gazta sukalderaino sartu zuen. Kontrabandoan. Ordura arte ez genuen ikusi neurri hortako nazioarteko politikorik gure herrian, gutaz kezkatzen. Firstly, we call upon ETA to make a public declaration of the definitive cessation of all armed action. Secondly, if such a declaration is made, we urge the governments of Spain and France to welcome it and agree to talks exclusively to deal with the consequences of the conflict. Bye. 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 Okay. Bye. Bye. Thank you. There are some speculations in the papers about an imminent declaration by ETA. As we've heard, this conflict has been going on for many decades, and we need to just exercise a little bit more patience. But I would hope that it doesn't take too long. Euskadik askatasunak, nazio eskapenerako Euskal Erakunde Sozialista iraultzaileak, adierazpen honen bidez, bere erabakiaren berri eman nahi dio Euskal Herriari. Euskal Herrian burutu berri den nazioarteko konferentzia, garrantzi politiko handiko ekimena dela deritzogu. Etorkizunari itxaropenez begiratzeko unea da. Baita ausardiaz eta arduraz jokatzeko unea ere. Honen bestez, ETAk bere jarduera armatua behin betiko amaitza erabaki du. Albistearen biharamunean presasko bazkaria antolatu genuen. Bihar egon goitu besarkada, egon goitu pozak, egon goitu esku ematen, egon goitu zuzen berezie somatuko bihar. Dia larrua jotzen balia.
klima esaten, ez da? Baina izango berezi izango dek. Berezi bai izango dek. Pentsatu ze dimensiotako notizian hori, eskerrak ez degun bukatu dokumentala lehenago, ze guain dela 6 hilabeteo bukatu bagenitun grabazioak, guain dela urte bete, 3 urte damazkigu, honekin, izan eukiko genuke dokumental bat hau dana gabe. Gertakizun handien ostean, Espainiako hauteskunde orokorrak etorri ziren. Amaiur sortu zen, Bilduren bertsio zabalagoa. Beste aldetik, EAJ. Abertzaletasunaren banaketa historikoa agerian geratu zen beste behin. Partido Popularrak irabazi zituen hauteskundeak. Arretagunea, indarkeriaren biktimengan eta euskal presoengan ezarriko zen. Inoizko manifestazio hori jendetsuenetarikoa ikusi genuen kartzela politika aldatzeko eskatuz. Ezin genion askoz gehiago eskatu historiari, baina hara non Eskoziak ere opari bat egin nahi izan zion gure dokumentalari. Alex Salmond, lehen ministroak, Eskoziaren buru jabetzarako erreferenduma eta egin beharreko galdera plazaratu zituen. The question is, do you agree that Scotland should be an independent country? Es un momento histórico, es el momento más importante en la historia de Escocia en los últimos 300 años y será la primera vez que se le preguntará al pueblo de Escocia qué quieren hacer con el futuro de su país. Es una pregunta que yo creo que se debería hacer una vez cada generación. Yo creo que es muy importante que el Estado español pues tome buena nota de cómo reacciona el Estado británico ante la voluntad expresada a través de las urnas de un pueblo como el escocés. ¿Veremos algún día la bandera escocesa en la ONU? Absolutely, that's the aspiration. In 1945, there were only 74 countries in the world. There's now something like 196. So that's a reasonable aspiration. 74 in 1945, 196 now. There is a trend. Saiatu arren nazioen munduak ez du ez PP, ez PSOeko ordezkaririk dokumentalean parte hartzerik lortu. Etorriko diren garaiei beti aurre hartuta ibiltzearen ondorioa da, iraganeko jarrerekin topo egitea. Baina eskubide hori denon eskubidea da. Ez soilik abertzaleena, baita oraindik ukatzen dutenena ere. Luisi eskatutako gazta jasotzera joan ginen etxolara. Bere eskuz egindako gazta hark, arrizko etxolatxoaren atzekaldeko gaztategitik atera eta bidaia luzea egingo zuen. Osondo, itxurak ebai, zure gazta, aber baino aiatzen dan, Ia, eramaten deun naraino. Ara, ja, horako gotxeak ibilitzen da, hau da. Hau altzan hori. Hau altzan dana, ez du hori izango, seguro. Ez du hori izango, ez. Ez du izango. Earki ba. Hau altzan hori. Bestela ez luke, holako famek izango gaztaiak. Earki, bueno, venga. Ondo segi, Luis. Venga, gortze. Nazioen munduko Iker Sukaldariaren gana eraman genuen lehendabizi, dastatzera. Gauza berezi bat, ekarri hau, Angel? Luisen gazta, ekarri hau. Luis Katarainen gazta. Azkeneko hartzaile. Bai, bazean, moztea bertzen muzko, itxura hartzen zuen, usaie, zugik, paregabea. Bai, barraino. Usai zuarri hona zugik. Garai batean gure itxunak eta jaten ziren gazta haudek, eta gutxikitan egaten duana gaztare haudek. Aspaldi olako gazta bat moztu bene, nahi esan, gozada badek. Brauko jau? A ver, Angel. A ver, zeitzuntzakien.
Irutzi zaiko ondo representatu gaula hori. Nik uste. Luixen gazta hori. Izugarri ondo. Komplexu ideala. Dan bezala. Ikerrek Anderri eman zion gazta zatia, misioa bete behar zuen lagunari. Azkenen bagoatza. Noazto azba. Zer da makizu? Kontua bete zer. Gazta zati bat. Bueno, Xer! Bagoatzek laia. Atek eta zaldeko aldizu edo? Bueno, giltza ematen bazire neko, Hala, eixo margoi pa. Bueno, agar gaztaia gustatzen txaien ane eta... Gusto gotzaia, ba. Gu herriko pusketa txikiat. Ai, deko. Hemen deko gotzaia. A ber, atatzen dira zuzen. Venga, ba. Toma itxu, gerte. Hola, Daniel! Toma itxu! Ara! Bagoatzaia. Bueno, irebia, a ber, ondo gustatzen dira. Venga, ba. Dokumentalaren azken bidaian goazela, hasi ginenetik honako tarte luze honetan zenbat gauza gertatu diren ohartzen gara. Baina garrantzitsuena da, Euskal Herrian eta Eskozian gertatu den guztia gertatu izan ez balitz ere, nazioen munduak bidaia hau berdin egingo lukeela. Historiaren norabidea herritarron esku dagoelako. New Yorkera joan ginen. Eta han, Ibarretxek nazio batuen egoitzan egindako hitzaldiaz gogoratu ginen. I do so with the hope that one day a lehendakari of my people will intervene here before you to formally request the inclusion of my country in the United Nations. Eta Arnaldo Otegiren hitzak ere iritsi zitzaizkigun kartzelatik. Zuk esan. Basi. Musikatu egin ditugu. Euskal Herria babesleko bilakatu behar dugu. Berdintasuna, askatasuna eta elkartasuna. Entzikeko balore horiek errekuperatu. Egin irrifar lortuko dugu. Guk helarazi nahi deuna da, posible dela. Baina, eske, posible baino gehiago dela beharrezkoa. Beharrezkoa dela pausok ematea. Eta beharrezkoa dela beste gizarte batea pasatzea. Gizarte sanogo batea pasatzea. Gu azkenen histori bat parte egea ez da. Gu lekuko jaso dugu eta gure asmoa, gure ondorengoi alik eta lekukiko hobena pasatzea da. Nere sentidu hori da bizitzan ez. Gu hartu duen lekukoa alik eta egokiena eta alik eta egokienen gure ondorengoi pasatzea ez da. Saiakera bat behintzat egitea ez. Saiakera egin gabe behintzat ez gelditzea. Eta gu gure saiakera egitera gindoa zen. Nazio batuen egoitzan sartu nahi genuen gure gazta zatia. Ander urduri xamar zebilen egoitza inguruetan. Kontrol neurriak oso estua baitira. Eta ez genuen sorterik izan. Juantxoren kamera ikusi zuten. Baina dokumental honekin zerbait ikasi badugu, ez dela inoiz amore eman behar da. Juantxok kamera disimuloan grabatzen jarri eta turistak gizara sartu ziren, gure gazta zatiarekin detektorea pasata. Ziur gaude, Luixen etxolatik munduko estatuen egoitza nagusira gure gazta zati bat eramanda, Euskal Herritar hauek berriz ere aurrea hartu diotela historiari.
ikusiko dugu. Ziur, ikusi egingo dugu. Bizigianak eta jundakoak ere gurekin dare, orduan, danok aurrea. Eta orain, gazta pixka jamar deu. Pixka bat deskansatzeko. Sartu genituen gure boltsio zulatuetara. Egin genuena esen beti izan, egin behar genuena. Hildakoak eta distantziak ugaldu joan ziren, eta gure herriaren 6.000 alakoa den mundua mugarriz pikatuta dago. Gure herriak geurea bada. Ez genuen gu sortu orduko hautatu, gu herria eristen duguna. Eta mundu guzia da gurea, gu herriak geurea bada. Baina guk harri guztiak sartu genituen gure boltsio zulatuetara. Egin genuena esen beti izan, egin behar genuena. Hildakoak eta distantziak ugaldu joan ziren. Eta gure herriaren 6.000 alakoa den mundua mugarriz pikatuta dago. Mugetan, Henri Rousseau aduanairoak non barra garen eta noruzkoa zen galdetu ezkero, gure harri guztiak erakusten dizkiogu, esen eta harriak ditugu. Harri hau, uharri hau ikusten duzu, halakoa zen gure etxea. Inongo lur nortzaileak, ez den herrialdearen kartografo gara. Egunak atzoz bete zaizkigu, gure oinen bila gabiltza. Gogoratzen duzu, galdu genuen aintzineko sorterri hura. Harriak ditugu, baina ez dugu herririk. Harriak ditugu boltsio zulatuetan. Eta ez dugu inon eraikiko betirako etxirik. Baina harriak ederragoek aldira ba harresiak. Gu herriak geurea bada. Someone warm like you. Somehow I know I'll be strong. Oh, someone warm like you.